Egunon guztioi, ongi etorriak, zuen etxera, Euskararen etxera eta guztion etxera. Garai desberdinak bizi ditugu eta garai desberdin horiek eskatzen dituzte baita ere irtenbide desberdinak. Horrexegatik gaude hemen, gaur, 25. Jagon jardunaldia hasiera ekitaldian, eta horretarako gaude hemen gaudenok, gutxi batzuk, eta hor zaudetenok kamararen bestaldean. Guztiok izango gara gaurko jardunaldiaren partaide. Eskertu behar, nola ez, Eneko Goia Donostiako alkatea gurekin gaur hemen dauena, eta Bingen Zubiria, kultura eta hizkuntza politikaren sailburua gurekin dauelako eta antolakuntzaren ikuspegitik ere partaide garelako Euskaltzaindiarekin batera, sustapen batzordearekin batera, hain zuzen ere hemen dauden erakundeak. Nik oso labur agurra egin eta gero eta eskerrak gaur parte hartzen duzuen guztioi hemen izan, zein bestaldean, kamararen bestaldean izan, azpimarratu nahiko nituzke 4 hitz. Gaurko programaren aurkezpenean agertzen direnak. 4 hitz horiek ez direlako usu agertzen modu bateratu batean euskalgintzaren esparruan. Lehenengoa da entitate pribatuak, bigarrena zerbitzua, hirugarrena euskara eta laugarrena foro edo gunea. Horra hor, nire ustez, giltz nagusiak gaur egunean keywords esaten dena gako hitzak, gaur egin behar dugunari buruzkoak. Alde batetik, entitate pribatuak. Entitate pribatuak mundu bat daukatelako, mundu hori ematen diotelako gizarteari, zerbitzua ematen diotelako gizarteari, gure gizarteari, eta zerbitzu emate horretan guztiz azpimarratzekoa baita, eta azpimarratzeko eta azpimarragarria esango nukenik, zerbitzu hori ematen denean euskara ere erabiltzea. Eta nola ez, Euskaltzaindiaren jagon sailari dagokionez, horretarako hausnarketa horiek egin ahal izateko foro edo gune bat eskaintzea. Hori da gaur egingo duguna, ez da izango azkena, ez da lehena, baina nik uste ibiliaz lortuko dugula entitate pribatu horien munduan ere euskarak presentzia gero eta handiago, gero eta zabalago, gero eta erabiliagoa izatea.